Klima aldaketa, ziurrenik gizateriak eta gure planetako ekosistemek aurre egin behar dioten erronkarik handiena da. Zenbait estimazioaren arabera, egungo portaera ohiturak aldatzen ez badira, litekeena da mende amaierako planetaren batez besteko tenperaturaren igoera 4 gradu terdietara iristea. Horrek ingurumenaren politikan, ekonomian eta gizartean eragingo dituen ondorio guztiekin. Uda ikastaro honetan, tokiko gobernuaren eginkizuna testuinguruan kokatu nahi dugu, hainbat eskalatan. Klima aldaketa kudeatzeko eta hiriak berreskuratzeko estrategiak eta ekintza planak definitzean, batez ere, COVID osteko egoera batean. Horretarako, Donostian, Bartzelonan, Madrilen, Kopenhagen eta Finlandiako Lati hirian klima aldaketa arintzen eta klima aldaketaren egokitzen izandako esperientziak ezagutuko ditugu.